baloratzeko tarte hartu behar dugu, oraingoan EH Bilduko koordinatzaile nagusiarekin, Arnaldo Otegirekin. Arnaldo Otegi, egunon. Egunon, guztiei. Bueno, atzoko osoko bilkura hori, zer dut joan zen, luzea bai, intereseko gune askorekin. Bai, nik uste dut, bueno, dinamika parlamentarioa noikoa den alako sesio luze eta askotan pasio gutxikoa eta dato askok dantzan jartzeko momentua, baina azken finean niretzat importantena izan duzen, bueno, hor bi eredu ikusi zirela, bi aukera ikusi zirela, eta oso argi gelditu zela gure partetik, lehenik eta behin ardura politikoa gatik behartuta geudela, herri honen aurrean esatera gauza bestera batetara egin daitezkera. Eta uste dut oso argi gelditu zela hemen bi modu daudela, bata gure ustez Urkullu korrezkatzen duna PSOErekin, eta da, bueno, modu zahartitua, beti korrezeta plantatzen dituna, hogeita bagarremendeko erronkei aurre egiteko, ahalmena ez duena, termino nazionaletan errenuntzia plantatzen duna argita garbi, eta gero gobernatzeko eran ere bai oso eredu zartitua, vertikala, tika autoritarioa dituena, bakarri beraien eta beraien artean hitz egiten duna, eta beste alde batetik, ba, maiaren arte ditokatu zitzaiona, esker independentistaren izenean planteatzea, eta da, bueno, alor bakoitzean eredu alternatibo bat planteatzea, ez? Bai gobernatzeko eratan, bai eredu sozialean, eta baita ere proiektu nazionalean, ez? Eta nik uste dut, bueno, aukera izan genula ikusteko bi ereduak nondik nora dihoazte, ez? Meren Iriarteren hautagaitza azkenean aurkeztea erabaki zenuten, jakinda ez zela, bueno, lehendakari izateko aukerarik zuela izan da, aukera niminorik uneren baten hauteskunde ostean alternatiba hori gorpuzteko? Bai, baina, bueno, guk uste dugu politikan askotan bozkatu egiten direla gauzak eta plantatzen dira gauzak aritmetika parlamentarioan ez diren gehiengoa bat ordezkatzen, ez? Eta, bueno, hori oso ohikoa da. Bueno, guk horretan dezepzio txiki bat eduki dugu Podemosekin, ez? Podemos kanpaina egin zuen etengabean, ba, astez aste, esan ez ezkerreko bloke bat osatzerik egun behar zela eta aukerak egon behar ziratezkela eta bar, eta bueno, atzo aste nitu egin zen, ez? Eta uste dute guke bere garaian plantatu genien, ba, nola baitere Maialen Iriarte nola baitere babestuz, ba, ez zela aterako, baina bai seinale bat, zitzaiola hiru provintzietako Euskal Herritarrei, ez? Eta da, bueno, hemen badaude aukerak eta egia da Durangon, Galdakao, Noreguetan, beraiekin ari garela gobernatzen, eta beraz hori posible da. Baina, bueno, beraiek ere uko egin diote aukera horri momentuz, eta afera da, hemendik aurrera, nire ustez, bueno, oso argi gelditu dela, badagoela lidergo bat, ezkerretik eta burujabetzaren defentsatik, Euskal Herria Bilduk egiten duena parlamento horretan, eta badago beste bloke bat, ba, kontinuidadea jarraipenaren politiketan mantendu izango duen, hau da, onera ekarri gaituzten politikak errepikatzeko borondate osoa duen gobernu zaharkitu bat, ez? Eta hor, bueno, berriro ere, nahiko nabarmena da, alderdi sozialistak zemotatako papera jokatzen duen, ez? Guk askotan esan dut, nik kanpainan askotan esan dut, ninien gobernu baten aurrean gaudela, ez dela, ez abertzalea, ez soberanista, ez sozialista, eta beraz, hor segin dute, ba, bueno, banatu postuak, eta postuen banaketa horretan pasatu dute hilabete bat, eta inor gutxi sinisten du programa egiten pasatu dutela negoziazioa, baizik eta postuan nola banatzen diran, bueno, azkenean Idoia Mendia bitzaren dakari izango da, ikusiko dugu PNVren partetik nor jartzen duten, baina politika pandemia baten erdian, eta sekulako ondorio ekonomiko sozialak pairatuko ditugun erdian, horretara dedikatzea ba, gure ustez, ez da oso serio. Gobernu hau akordioaren dokumentua ere atzo jakinarazi zuten Urkulluren hitzartzearekin bat eginez, 82 horri dira, aurretik laburpen bat ezagutzen genuen, ez dakite EH Bildun aztertzeko nahikoa tarte izan duzuen eta zer iruditzen zaizuen programa horretan proposatzen dituzten aukerak. Bai, bueno, gero bera jorratu zuen gobernu programa hori nolabait ere bere interbentzioan, ez? Kuriosa da, baina, bueno, lehenik eta behin esan behar da, gobernu programa hori sinatu zutenen izkutatu egin zutela, ez?
eta esan zuten diskutatzen zutela bestela oposizioak suntxitu ingo zuelako, ez hau da, gauza oso harrigarriak egiten dituzte, ez? Eta atzor arte ez geneukala esku artean, eta beraz 92 orrialde direla, ez? Eta ez dela erretza plenoa jarraitzea eta hori irakurtzea eta gauza guztiak batera egitea, ez? Baina, bueno, gero bera jorratu zuen plan hori. Plan horretan badago gauza bat oso ikua egiten ari dena politika konbentzionalean. Eta da, ematen du dena gauza berataz hitz egiten dugula, orain mundu guztia feminista da, orain mundu guztia ekologista da, eta orain askok eta asko sozialistak dira ere bai. Atzo, Urkullu lehendakariak bere diskurren gauza harrigarriak esan zitun. Adibidez, esan zun, Europa konturatu dela zorpetze politikak ez dira txarrak. Europa konturatu da, eta bera noiz konturatu da. Orain mundu guztiak onartzen du administrazio publikoak parte hartu behar duela ekonomian, osongi, ongi etorriak. Orain mundu guztiak aldaketa klimatikoaren kontra daude. Mundu guztiak soldata arrakalaren kontra daude. Mundu guztiak politika fiskala aurrerakoien alde daude. Claro, hitzak dira. Eta hitz guzti horiek erabili zituen Urkulluk bere programaren defensa. Horrek badu arazo bat beraien kasuan. Eta da, sinesgarritasuna. Sinesgarritasuna da arazoa. Bueno, ez zun hori bakarrik egin, esan zun, orain naiz eta gehiengo absolutua eduki, beraiek beti hongo dira pres mundu guztiarekin hitz egiteko, eragilekin, posizioarekin, eta hori galdera da, eta 8 urtetan egin ez dutena, orain zerbait egin dute. Hau da, Euskaltel saldu dutenak izango dira digitalizazioari aurre egingo diotenak. Hau da, inorekin hitz egin ez duen gobernuak, orain gurekin hitz egingo du eta eragile sozial eta sindikalekin hitz egingo du, zergatik ez du egin hori pandemiaren momentu larrienetan ere egin ez duenean. Beste hainbat adibide jarri daitezke. Hau da, incineradorak, abiadorondiko trenak, superportuak, hoiek eta metroak, eta bar, eta infrastruktura handiak egiten dituzten hoiek aldaketa klimatikoaren aurkakoak izango dira, eta beraiek politikak olako izango dira. Hau da, nik esango nuke labur bilduz. Hitzak kopiatu dizkigute, kopiatu. PNV gauza bat beti ere ongi egiten duelako, eta da ikusten du momentu bakoitzean jendeak ze motatako kontzeptuen inguruan egiten dituen eztabaidako dituen kezkak, eta amoldatu egiten ditu. Problema da, ez dute sinesgarritasuna hori defendatzeko. Eta orain arte egin ez baldin badute, ez dakigu zerbait egingo duten hemendik aurrera, baina ikusiko dugu, eta egiten baldin badute, ba oso ondo guk postu egingo gera. Eta hori da guk gobernu programaren inguruan esan dezakeguna, ez? Dena gaude, nola baitere kezkatua ondorio sozioekonomikoekin, baina gero bi errezeta daude. Guretzat, eta horrela esan zion maiaren iartek, nik uste dut gure posizioa labur bilduz. Ongi dago esatea denen artean atera behar garela, oso ongi dago esatea dena rematu behar dugula eta raun egin behar dugula alkar, baina norabide aldatu behar da. Hau da, pentsatzen duena, nola baitere, lehengo politikak aplikatuz, ondorio ezberdinak eukiko ditugula, oso kerno, eta hori da guk egiten dugun planteamendua. EH Bilduri jarrera txikitzaile izatea, egotzi zion atzore adibidez Eusko Alderdi Jeltzaleko bozeramale parlamentaria, Joseba Egibarrek, zer jarrera izango du EH Bilduke gobernu berri honen aurrean? Bueno, nik uste dut norbaite jarraitu badin bazun Joseba Egibarrek atzoko plenoan esan dakoak, eta azkeneko, ez dakit, 150 plenoetan esan dakoak, argi dagoela berea oso jarrera eraikitzailea dela, ez? Obsesionatuta dago, ezkera bertzararekin, obsesio baten menpe bizi da, eta guk jarrera arduratsua aukiko dugu beti izan dugun bezala. Eta horretan, badaude mantra batzuk etengaben errepikatzen dituztenak, nolabait ere sinistarazteko errealitatea beste bat dela. Esaten dute adibidez. Ezke, EH Bilduk ez du inorekin akordatzen, ba, beitu, akordatu Durango, Noreretan eta Galdakaun, Podemosekin eta beste sektore batzukin, eta gobernatzen ari gara. Beitu, ezke, erreforma laboralaren derogazioa Podemos eta PSOErekin akordatu genuen. Beitu, ezke, adibidez, zuekin, autogobernuaren inguruan, akordio bat burutu genuen pasaren legislaturan. Eta hainbat. Orduan, mantra hori jarraitu behar dute esaten, nolabait ere justifikatzeko PSOEekin egiten dutela, ez? Bere akordia. Hori da etengabean egin dutena eta hori da bere auto historikoa, ez? Guk oso garbi daukaguna da, guretzat
eta labur bilduko dut alik eta azkarren. Guretzat momentu honetan jendearen lehentasuna da osasuna, enplegua eta etorkizun hurbilean zemotatako ondorioak eko ditun pandemiak, eta pandemia larriak izango dira. Eta beraz, lehentasuna da jendea, osasuna, enplegua eta eskubidea soziala. Baina horrekin batera askori esaten diogu eta entzuten diogu esatea, behin, orain autokatzen da, eta ez dira beste goza batzuk tokatzen. Guk aldiz esaten duguna da, eta horrekin batera buru jabetzaren eztabaida tokatzen da baita ere, noski tokatzen dela. Zeta gure jendea babestu nahi balin badugu, alo sozialean, enpleguan, osasun gintzan, garbi jarri badugu mai gainean ere, tresnak behar ditugula hori ongi egiteko. Eta gure autogobernua mugatua, mutilatua eta automugatua dago. Horren esaten duguna da, hemen ez dago nazionala eta soziala den eztabaida bat, danak berdinak dira. Gu burujabetza, uraltzen dugulako tresna bezala politika publiko ezberdinak egiteko bestea beste. Orduan, hori izango da gure posizioa. Guk eskua zabaldu, eta eukiko zabalduta baino luzatuta eukiko du, baina norabidez aldatu nahi baldin bada. Ardura guztiarekin, lehentasuna garbi edukiz, lehentasuna enplegua eta lehentasuna ondorio ekonomiko soziali aurre egitea da, eta osasuna, eta burujabetza. Eta horrekin batera, noski, guk oso argi daukaguna da, presoen gaia eta gatazkaren ondoria aurre egitea dela. Hori izango da gure lehentasuna. Zentzu horretan guk, eta ikusiko da, eta frogatuko da, berriz ere, eskua luzaturi daukagula. Nafarroan, eskua luzaturi daukagu eta akordiak burutzen ditugu. Madriden ere bai, ez dakigu zerreitik hemen ez. Hombre, Egibarren historia eta argudioari jarraituta da hemen PNV dagolako, baina, bueno, nik gauza bat esango dizut. Nahi dituztenean, atera dezaketela, EH Bilduk PNV-ri egindako eskaintza guztiak akordioak burutzeko. Guk ez dakago arazorik. Bereiek esaten dute, berak esaten du guk ez dugula akordiorik nahi. Bueno, oso arretza dute. Atera dezatela, bidalitako proposamen guztiak azken urtetan. Eta orduan ikusiko da, nork nahi duen akordioak eta nork ez. Bueno, akordio horietako bat autogobernu ponentziaren ingurukoa izan zen. Atzokoak entzun da, gobernu programa ikusita, ez dakit berriz legebiltzarrean eztabaida berri baten aurrean gauden, ze badirudi gobernuak ez duela gai horrekiko lidergoa hartuko, ze aurreikuspen dituzue, erabakitzeko eskubidez, eta autogobernu ponentzia hori hirugarren legegintzaldira goaz gaiarekin eta. Bueno, ez dakit ja hirugarrena o laugarrena den, ez? Bueno, hauek orain arte mantendu izan duten jarrera da, bueno, legealdiz legealdi berri hori astea autogobernuaren eztabaida, ez? Eta guk uste dugu eztabaida guztiak emana da, dela, erodia guztiak. Eta tokatzen dena orain da hori egikaritzea. Eta bakoitza mai gainean jartzea zein dan bere autogobernu programa eta zein dan bere autogobernu proposamena. Guk pasaren legislaturan egin genuen guretzat akordio historiko bat. Akordio historiko horretan defendatu egiten zen erabakitze eskubidea, baina ez hori bakarrik. Eta askok eramaten dute eztabaida esatera, bueno, hemen erabakitze eskubidea bai, erabakitze eskubidea ez. Ez, baina ez da hori bakarrik. Hor, adibidez, eskubideen katalogo oso zabal bat plantatu genuen. Hor, bilateraltasuna, berdintasunan oinarritutakoa planteatzen genuen. Hor, horretarako berma juridikoak planteatzen genituen. Hor, eredu konfederal bat defendatzen genuen. Hau da, estatu burujabe bat izatea eta Espainiar estatuarekin konfederatua. Gauza guztiek zeuden horretan. Gertatzen dena da, bidean, nola baitere, ba momentu konkretu batean, PNV-ek, PSOE eta Podemosekin, baina gehien bat PSOE-ekin, kiebro bat egin zuela eta beste alde batetara juntzela. Oso ongi, oso zilegia da. Baina beraiek bukatu zuten legislatura esaten PSOE eta Podemosekin akorde bat zutela. Oso ongi, idatzi dezatela, maigarrian jarri dezatela. Gu jarriko dugu gurea, eta herriak erabakiko du. Eta eskatzen dugun bakarra da, bakarra baldin badago, proposamen bakarra baldin badago, oso ongi. Baina proposamen ezberdina baldin badaude, koazen ez tabeidatzera, nola baitere, argitasun guztiarekin, herri honen aurrean, herri honen zati baten aurrean, eta Madrilera negoziatzera jun baino lehenago, bazen jendeari nolabait ere aukera matera hautatzeko, eta hautatzen den horrekin jungo era Madrilera negoziatzera, eta Madrilek zetz esaten badu, edo ikusiko guztien esaten duen, bueltatuko gera herri honetara, lasaitasun guztiarekin nolabait ere berriz ere hausnartzera zer egin behar dugun, ez? Guk egia esateko ez dugu esperantza hondirik momentu honetan autogobernu
ponentzia horretan PNVek egingo duenarekin eta PSOEk egingo duenarekin noski, agerik eta gehiago, baina ikusiko dugu guk harriak izango gara. Guk izango duguna etengabean da, burujabetza behar da erabakiak hemen hartzeko. Eta esaten denean, orain tokatzen dena da industria berpiztea, orain tokatzen dena da zorpetzea erabiltzea ongi, orain tokatzen den, bai oso ongi, baina zorpetze tasa Madridek erabakitzen du, bai? Eta iba igotzen baldin bada ero ez, Madridek erabakitzen du. Eta beraz, nola ez, esan daiteke ba burujabetza eta herriaren defentsan antolatu behar diren politika publikoak ez daudela lotua, guztiz lotua daude. Guk burujabetza aliketa hundiena, gauza batetarako, hemen erabakitzeko. Zen eta, hiru provintziatan kasu honetan, gobernatzeko, aukera oberenak dira, eta jende oberena da Euskal Herrian biziena. Kasu honetan hiru provintzietan biziena. Hori da gure lehenoa. Eta guk ez dugu behar, ez geralako adintxikikoak, ez nahikoak intelektualki, nolabait ere pertsonak ba, beste batzu gure partetik erabakiak hartzeko. Bueno, Madril aipatu duzula, oraintxe aurrekontuei begira eta, bueno, gobernagarritasunari begira Pedro Sánchez ere ari da erronda egiten, atzo Martxaizpurua diputatuarekin ere hitz egin zuen, EH Bildu pres dago aurrekontuak babesteko, Sánchezen aurrekontuak babesteko, gobernu hori iraunarazteko? Bueno, guk ere garaian, guk atzo planteatu genion zein dan gure ausnarketaz, eta guk PNVek besterik esaten baldin badu ere, guk albideratu egin genuen gobernu bat osatzea. Eta albideratu egin genuen lehenik eta ben arrazoi batengatik, eta esan genuen, bueno, eskubia gelditzeko, beti egongo gara prez. Eta gero, bueno, kontzientzia guztiarekin egin genuelako hausnarketa bat, pentsatuz, bueno, gobernu honek Podemosen inkorporazioarekin zela Espainiar estatuan egon daiteken gobernurik progresistenak akotzen artean, eta gainera bigarren errepublikatikona badela lehen aldiz koalizio gobernu ezkerrekoa. Ezkerrekoa beti ere akotzen artean, bale. Eta aldi berean, guk investiduran oso garriak izan ginen. Ezke, guk badakagoa bentaja bat. Guk publikoan esaten duguna, pribatuan esaten dugu, eta alderantziz. Ez dakit Egibarrok hori egin dezaki. Baina guk egiten dugu, eta hori esan genioan bitu. Politika oso erretza da, eta ni etengabe nari naiz usaten jendeari, oso erretza da, da, zu zelburu dakazu, nora jun nahi duzun, eta nora jun nahi duzun horretan erabakitzen duzunean, bire laguna bilatu behar dituzu. Eta gobernuari esan genioan, arazo territorial, arazo nazionalei, irtenbide demokratikoa bilatu behar zaio. Arazo sozialei, ezkerretik bilatu behar zaio, irtenbidea. Eta politika penitenziarioan, elkarbizitzarako politika penitenziario bat egin behar da. Hau da, eszepziozko politika kalbo batetara utzi eta arruntak diren politikak aplikatu. Zuk, hiru alor hauetan bidea egin nahi baldin baduzu, gurekin kontatu. Eta hortik etorri zen, beraiekin sinatutako reforma laborala integroki derogatzeko planteamentu eta akordioa. Eta hainbat akordio egin direnak jendearen mesedetan. Beraz, hori da gure planteamentua. Horren aurrekontua datoz. Kontuz, guk aurrekontu hauek oso era berezian aztertuko ditugu bi arrazoien gati. Bata, Europako fondoak horregongo dirako, baina bigarrena aurrekontu batzu baino gehiago dira. Eta zerreti dira aurrekontu batzuk baino gehiago. Segurazki norekin egiten diren aurrekontuak fijatuko duelako Espainiar Estatuko evoluzioa datozen urteetan. Eta horrela irakurtzen ditugu. Beraz, guk, depende zer egiten den hiru alor horretan, berongo bera posizio batean ero bestean. Gu, borondate guztia daukagu. Ez bakarri Madriden. Madriden, Nafarroan eta hiru provintzietan. Baina, zertaz hitz egin nahi dugu edukietaz. Eta edukietaz, ados jaltzen balin bagera, pues, ez dakagu arazorik. Baina edukia jarri bat dira mahai gainean, eta borondatea nora eta nola egin nahi den bidea. Zentzu horretan gu pres gaude ez da beratzeko. Bueno, irekitzen da orain tarte bat oitu ez gauden azken urtetan, hauteskunde ziklo zabal bat izan dugu, atzoko Urkulluren izendapenarekin, isten da, kapitulo horiek ustez, urrengo bueno, tarte bat irekitzen da instituzionalki egonkorra edo, hauteskunderik gabekoa. Zer lortu behar da bai ala bai, urrengo urte gutxi hauetan, ze berriz hauteskunde ziklo berri batean sartu horretik, badituzu alako epe ertaineko erronkak ezarrita? Guk kampaina hasi baino lehenago eta COVID-aren
pandemia nolabait ere bere gordinen egon baino lehenago, bueno, oso argi planteatu genuen, eta ekitaldiren bat egin genuen gainera planteatu zemen, askotan antsiedadea jota ibiltzen dela politika gintza Euskal Herrian, eta behar dugula nolabaiteko 10 urtetako plan bat mai gainean jarriz. Eta uste genuen, eta uste dugu, nolabait ere hauteskunde garaiak bukatuta epe batetarako, herri honek behar duela, behar duen eztabaida egin, eta sakontasun behar den sakontasunarekin egin, ikusteko zeintzu dira erronkak hemendik 10 urtetara. Orduan, badago urgentziazko erronka bat lehen aipatu izan dudana, eta da, guk beti defendatu izan dugu pandemia sanitarioarekin batera, pandemia sozial eta ekonomiko bat daukagula mai gainean, eta egoera oso horra izango dela, eta beraz, urgentzia zer egin behar da, horri aurre egin. Horretarako jeki plan bat plantatu genuen. Hainbat eta hainbat planteamendurekin eta hainbat proposamenarekin. Jendea babesteko. Eta uste dut urgentea dela hori. Baina aldi berean, urgentea den horri eman behar zaion irtenbidea da jendeak dituen interesak asetzeko eta beharrak asetzeko, baina norabidea aldatzen juteko. Bigarrenik, honekin lotu azkenengo reflexio honekin, guk uste dugu sekulako transformazioak behar direla eta badato zela munduan. Eta gure refleksioa da, herri honek orain dela urte asko, pasaren mendeko 60. hamarkadan transformazio bat egin zuela, gauza askok sorkuntza kolektibo baten bide sortu ziela herri honetan, horrek bultzada eman diola herri honi onaino heltzeko, eta orain bigarren transformazio bat behar dugula. Eta bigarren transformazioa kulturala, ekonomikoa, politikoa eta barrekoa behar duela. Zertarako? Baditugun erronkei aurre egiteko. Aldaketa klimatikoa, digitalizazioa, transizio energetikoa, transizio feminista, gauza guzti horiek egiteko bigarren transformazio behar da. Eta horrekin batera, nolabait ere, badaukagu hirugarren erronka bat, guretzat argi eta garbia. Eta da, Euskal Herria bere osotasunean instituzionalizazio prozesu batetara joan behar da, nolabait ere nazio ikuspegia berriz ere indartu eta berreskuratu egin behar dugu, densifikazio nazionala behar da, eta nolabait ere egitasmo nazionalak mai gainean jarri behar dira. Eta guretzat hori ere erronka bada. Hau da, bigarren transformazioari ikuspegi nazional batetik aurretik behar zaio. Eta hau da, garrena da, guretzat beti ere funtsezkoa dena. Gatazkaren ondoriak konponduta gelditu behar dira, alik eta lasterren eta termino estrukturaletan. Eta bosgarrena, guk badugu kongresu bat datoren urtean EH Bildurena, eta nik uste dut ezker abertzale independentistak urrats kualitatibo eta kuantitatiboa domar duela datorren kongresu horretan, nunbait ezker independentista hegemoniko edo nolabait ere sendo bat osatzeko gure xedeak diren eta gure helburuak diren independentzia eta beste botatako indarte bat eta baten bidean bide hori egiteko. Uste dut hor gauza ezberdinak behar direla, behar da gure inteligentzia kolektiboa antolatu, behar da referentziak gero eta anitzagoak izatea, behar da sendotasunez osaturiko eta plantaturiko proiektuak, behar da egitasmo bat gauza bati erantzuteko, eta nik kursu hasieran esan duena. Eta da, sekulan aztu behar ez duguna. Gu proiektu kolektibo bat gera. Gu proiektu militante bat gera. Gu proiektu nazional bat gera. Gu proiektu askatzaile bat gera. Eta gu gera proiektu bat, ez duena soilik gobernu bokazioa. Estatu bokazioa duen proiektu bat gera. Eta horrei koherenteki erantzuteko urrats kualitatiboak eman behar ditugu. Arnaldo, azken galdera bat egin nahi genizuna maitzeko, gure entzulei ere galdetzen ari garelako, gaur atzo Boxe ere bazen Gasteizko legebiltzarrean, eta bueno, eztabaida ere sortua da ia ultraeskuinaren aurrean zer egin behar den, alderdiek ze estrategia mantendu beharko lituzketen, zure ustez zer egin beharko litzateke kasu honetan Gasteizko legebiltzarrean Boxen sarrera delata? Bueno, nik uste dut zoritxarrez Box sartu dela hiru provintzietako parlamentu horretan, eta horren aurrean ikustu teman dela lehen urratsa, eta izan dudan mugatzea ekin biderako aukerak, eta hori reglamentarioki eginda. Eta nik uste egon behar dela
nola baiteko itun bat, sinatu ez baldin bada ere, bueno, itun antifascista deitzen diogugu, baina, bueno, deitu negezun bezala, itun antiautoritarioa, eta bat. Egin behar dena da, proletarien provokazioetan ez sartu, eta nola baitere, kaso handirik ez egin. Haiek dato zorra, ba, provokatzera, zaratateratzera, krispatzera, eta, bueno, atzo nik aukera izan nuen Ortega Smith metro batetara edukitzea, eta bar, bueno, horretara datoz, ez zaie kasu handirik egin behar, eta zentzu horretan uste dut egon behar dela itun bat, berriro diot, idatzia edo ez idatzia, antifascista dena, eta eramango dituena ostrasismora, ez? Bueno, atera ezatera zara taldutenean, baina bestelako ekin bidetan, bueno, pas, egin behar zaiona da, gerri bat antifascista dena, eta, bueno, kasurik ez egin, eta beraien provokazioetan ez sartu, eta ideologikoki borrokatu, zen eta posizio autoritarioa gero eta handiagoa dira munduan, eta hori kezka iturria ere bada, baina nik uste dut beraien estrategia oso garbia dela, eta ez gara la erori behar beraien estrategia. Ba, Arran Lotegi, mi esker gaur naiz irratian izateagatik, eta zorte hon, hondo izan. Bale, mi esker zuei.